eta komunikazioa arduraduna naiz. Bueno, eraz moda eman dizkiguten amabos minutu hauetan, babizka bat guk izi izan dugun esperientzia kontatzea, batez ere, hasiera baten gureko gunearekin hasi ginenetikan, ba, klonera zela saltatu genuen eta zergaitik klonerekin jarraitzen dugun, ez? Bizka bat guzti honen berri ematea izango litzaken ere asko. Bueno, hartako, aurkeztu batzuet laburrian bitzetan Mondragon Unibertsitatea zer den, pentsatzen dugu batek ezagutuko dizuela, Euskal Mundikan gatozen da zein egoeratan geunden webguneari dagokionean, webgune korporatibo horri dagokionean, aldaketaren erabakia ere bai ba nola hartu genuen, eta gero bai zartu gona azpizkatxo bat, guk ploneri ikusi dizkiogun onura hoietan, eta zergaitik jarraitzen dugun plonerekin lanean, nahiz eta ba, bueno, berrikuntza gehiago eta egin ditugun gure webgunean, eta baita ere, bueno, arazotxo batzukin be aurkitu gara plonerekin, hau ez da, dana oso ona eta oso positiboa, gehiengo bat bai, baina arazotxo batzuk dut ditugu, eta oraindik ere, ba, zertxo bait faltan botatzen dio ploneri, eta, bueno, ba, bizka bat guzti hau ere bai, azaltzea nahi nizueke. Kasu batzuetan, ploneren arazoa izan daiteke, beste batzuetan seguruenik geurea barnekoa izango da, formakuntza, koordinazioa, eta horrelako kontuak izango dira, eta, bueno, ba, bitzetan, bizka bat, ba, ondorioak izango lirateke. Bueno, izan dizuedan bezala, Mondragon Unibertsitatea, hemen ondoko bailaran daukagu, baina bueno, Gipuzkoan zehar zabalduta gaude. Unibertsitate pribatu bagara publikoa ez garen ez, baina unibertsitate kooperatibo bat gara, onura publikokoa eta irabazi asmorik gabekoa horra ikusten dezuen bezala. Gizarte eta enpresa mota guztiei erantzuteko asmotan, ez bakarrikan Mondragon korporazioari eta kooperatiba munduari, baizik eta unibertsitate irekia gara guztiontzako. Eta bai, espezializatuta gaude arlo zehatz batzuetan, ez daukagu beste unibertsitate batzuek bezala, eskaintza zabal bat titulazio kopuru aldetikan, eta batipat gure arloak dira, ingenieritza, enpresa kudeaketa, komunikazioa, irakaskuntza, eta azken urte honetan, Baste Culinary Center Donostian jartze horrekin, ba, gastronomiaren arloa ere bai, barneratu dugu bai. Beraz, lau fakultate dauzkagu, unibertsitatean, Gipuzkoan zehar sei kokapenetan gaude. Arrasaten Eskoitzan Oñatin, datorren ikasturtetik anobera Artxabaletan begongo gara, Ordizian, Donostian eta Iruren, Bidasoan, gaude. 2500 ikaslerekin gutxi gora bera lan egiten dugu, grado arlo horretan, gero ia formakuntza iraunkorrean beste horren beste dauzkagu, eta, bueno, ba, zerbait aipagarria esan behar dut, 1987. urtean sortutako unibertsitatea gara, lau da oso unibertsitate gaztea gara, baina aldi berean esan behar dugu hezkuntza munduan ondo errotutakoa garela. Unibertsitatea sortu zuten fakultate horiek, bueno, ba, aspalditikan esperientzia luzea zeukatelako eta ben ikusten zu. Eskola Politeknikoa, 1983 sortu zen, enpresarentza fakultatea 1960 eta hezkuntza fakultatea 1986. Pasaden urtean esan dizuedan bezala, ba, paskulinari zentera. Bueno, eta ja, behin, amendikan aurrera, hasiko naz kontatzen pixka bat, ba, bueno, gure webgunea, gure webgunearekin izan ditugun burrukak, eta, bueno, ba, pixka bat ibilbide guztia. Pero, como decía, en el 97 se creó Mondragon Unibertsitatea a partir de las tres facultades que en aquel momento estaban en marcha en la comarca del Alto Deba, y, bueno, pues se entendió que teníamos que desarrollar nuestra primera web. Entonces, de ahí que 1997 es un año significativo para nosotros también desde el punto de vista de la digitalización de la universidad. Eran los primeros pasitos que estábamos dando. 2006 va a ser otro año importante para la universidad, un hito que nosotros queremos destacar porque es justo el año en que nosotros damos el salto de lo que teníamos en cuanto a web corporativa a lo que ha sido a partir de ese momento, es decir, fue cuando conocimos Plone y empezamos a trabajar con Plone, y 2010 se indica ahí porque ha sido la última renovación de la página web que hemos hecho con la última versión que en ese momento existía de Plone. ¿De acuerdo? Bueno, ahora, guk, 1987 geneukan webgunea. Unibertsitatean sortuta, unibertsitatean jendeak zeuzkan ezagutza eta abileziekin sortuta, eta datu basu baten oinarrituta zegoen. Webgunea sortu zuen jendearentzako kudeak eta erretxazan, edukien kudeak eta datu base bat zegoen, eta datu basean sartze ziren beste gai, ateratze ziren berehala automatikoki webgune horretan. Baina, beraiek bakarrik ikut zezaketen webgune hori. Besteok, ez beneukan hor, ez izkurik sartzerik ez ezer ez. Programazio aldetik nahiko zailtasun zeuden, eta, bueno, etzen oso malgua.
beste alde batetikan, bueno, posizionamentu kontuak eta momentu hartan guretzako zerbait ez ezaguna ziren, zan beharra daukagu, eta ez zeukaten ezertarako kontutan, edukiak webgunera kargatzen ziren ere arte, ez ziren bilatzaileetan azaltzen hasten, URL-en eraikuntza oso komplejua zan, hitze gakoak ere bai sartzerako orduan zailtasun asko zeuden, webgunearen jarraipena egitea nahi bagenuen, Google Analytics baten bidez, edo dana dalako horri bakoitzean banan kode guztiak sartzen joan behar ziren orduan. Horren atzetikan, derrigorrez, informatikan oso adituak ziren pertsonak egon behar ziren. Bueno, horrela aguantatu genuen, esan dizuen bezala, 2006 urte arte. 2006 urte horretan, bueno, erabaki izan, unibertsitateak beste erabatetara funtzionatu behar zuela. Unibertsitatea asko hasi zen urte horietan, kontatzeko gauza asko zituen, merkatuari ezagutarazteko gauza asko geneuzkan, eta, bueno, ba, ikusten genuen, lehiakideak ere beste era batzuetara funtzionatzen ari zirela momentu horietan, ezta? Posizionamentuaren gai guztiek ere kezka larria ziren momentu horretan guretzako, eta, bueno, webgunearen itxura zer esan ikan, ez, bekusten dezu, ez, nolakoa zen. Orduan, momentu horretan, unibertsitatean talde bat sortu zen, talde bat sortu zen, gaur egun oraindikan martxan dihardun talde bada. Webgune taldea deitzen dioguna, eta nuen, ba, fakultate guztietako ordezkariak gauden, eta hor gainera badauzkagu, bueno, webguneetan, sare sozialetan, eta, bueno, mundu digitalenetan adituak diren pertsona batzuk, ere gure irakasleetan diren. Bai? Orduan talde hori hasi izan gogoeta bat egiten, eta lehenengo, bueno, pentsatu zer behar genuen, zer faltan botatzen genuen, nola gustatuko litzaiguken guri webgune hori izatea, webgune horren kudeak eta izatea, eta horretera ziren mila gauza, itxura. Ia, diseinu aldetika, nola lan egin behar degun, autonomia behar, bueno, itxura zer dugu, autonomia behar dugu, autonomia horren atzetik antzegoen ezin gara egon bi pertsonaren menpe webgune guztia eguneratzeko. Zer momentu honetan egunerak eta webgune ezaten dira, ia egunero sartzen dira eta ateratzen dira gauza berriak eguneratzen dira. Ez dira titulazio eta gauza hondi, baina detalle txikiak eta aldaketa asko egiten dira. Bueno, gero estilo aldetik muga batzu jartzea ere behar genuen, ze zuen etxetan ez da gizien hartazen da, baina gurean, artea zabaltzen dezunean, kreatibidade bat daukagu, eta bagoitzak nahi duena, eta nahi duen eran, eta antolatzen du, orduan, bueno, ba, hainbat gai kontutan eukibar genituen. Posizionamenturako ere bai errestasunak emango zizkigun webgune bat behar genuen, eta, bueno, ba, guzti hauek kontutan hartuta, lanean hasi ginen, bale? Bueno, hemen, 2010 urtean tolen kontatuko zuen, berriz behueltatuko nahi 2006, 2010, bueno, hor plone izan zen, erabaki genuen momentua plonerekin lan egitea, eta gero 2010 urtean berriz ere berrekuntza bat behar genuela ikusi genuen webgunean, itxura aldetikan, ez horren besteia edukiak malguntasuna auta beste, ze hori menperatuta geneukan, baina bai, bueno, beste esparru batzuk webgunera gehitzeko beharra ikusten genuen, ikusentzunezkoak zirenan, sare sozialak, telebista bat ere sortu dugu bien bitartean, eta horrentzako leku bat egin behar genuen, eta bueno, hor 2010 eman da, azkenengo aldaketa. Bai? Bueno, bueltatzen naiz 2006, ze ustek interesgarriena hori da, ez da, bueno, hasi ginenean pizka bat pentsatzen, bueno, badakigu zer nahi dugun, gure webgunea izatea, bueno, eta zer dago merkatuan, ez da, eta, bueno, ba hori eta beste horren beste, edukien kudeaketarako. Orduan, entre que sí que había algunos que entendían de todo este tema digital, otros no entendíamos tanto y estábamos allí por, bueno, pues las responsabilidades que teníamos en ese momento en la universidad y demás, bueno, la verdad es que aquí no teníamos mucho criterio para poder elegir. Tengo que mencionar a una persona en especial, que es José Aranzábal, de la Facultad de Humanidades, que siempre ha apostado por el software libre, ha estado muy metido en todos estos temas, y la verdad es que él nos animó mucho al grupo a que lo hiciésemos, a que apostáramos por un software libre para construir nuestra nueva web. Entonces, bueno, pues lo que hicimos es lo que se hace en cualquier otra empresa, buscar proveedores que nos pudiesen dar una web, y a partir de ahí, bueno, pues vamos a elegir quién nos da mejor respuesta a todo este tema. Entre esos proveedores estaba Code. Entonces, en ese momento, bueno, pues lo que decidimos es, con el planteamiento que nos hacían desde las diferentes empresas que nos estaban ofreciendo sus servicios para el desarrollo de esta nueva web, bueno, valoramos cuál nos daba más autonomía, cuál nos permitía, sin tener demasiados conocimientos de programación, poder editar páginas, poder crear nuevas páginas, cargar, modificar y demás,
quién nos daba facilidades en el posicionamiento, ya no con el trabajo interno que nosotros teníamos que hacer, sino que ya la propia web viniese preparada para poder facilitar todos estos ámbitos y demás. Bueno, pues teniendo en cuenta un poco todas estas razones, fue y la insistencia de José, tengo que decir, es que Raquel Marco Isquioso, José, bueno, va. La opción que se eligió fue Plone. Orduan, bueno, ba, Plonekin hasi ginen lanian, eta benetan bizi izan dugun esperientzia Plonekin ona izan da. Momentu hartan, Codec montatu zigun webgunea, webgunearen itxura, diseinua, guztia, pixka bat baloratu genuen zer zegoen merkatuan, nola funtzionatu zuten gure lehiakideek, atzarriko unibertsitateek zer zeukaten, eta horko pista batzuek eta emanikan, bueno, ba, beraiek montatu ziguten lehen erakutsi dizuedan bigarren webgune hori. Badakit Maitek ere emaseko lan eukizegala, segure kolore korporatiboa benetan ez da oso erresa, beste ezekin elkartzeko eta horregin behar izan zituzten, bueno, horrelako lan batzuek, ba, guzti hori txukun eta itxuraz gara erazeri. Orduan, beraiek egin ziguten lana eta, bueno, ba, enpresetan hartzen diren, ba, askotan hartu behar diren erabaki politikoak medio diela eta ez badatzuk gaitasun daukatenik edo ez daukatelako, ba, gozen totan betik antzegoen beste proposamen batekin edukiak landu begitu. Gaur da eguna, nun guk geuk lantzen ditugun edukiak, guk geuk jartzen ditugun edukiak, eta koderekin daukagun harremana da, batez ere, ba, webgunearen mantenu horretarako, berrikuntzak sartzeko, programazioan zerbait berria baldin behar badegu eta guk ezin badegu, ba, beraiek egiten dugu dilako hori. Bale? Bueno, orduan guzti hau esan da, sartuko naiz pixka bat laburrian, ba, guk ze onura ikusten dizkiogun, ba, Plonekin lan egite hori, zaurreratu dizkizu eta hainbat gauza, eta gero ba, pixka bat ze zailtasun ikusi dizkiogun baita ere. Bueno, lehenengo eta behin, lehen geneukan webgune datu basetan oinarritutako webgune hartatik ona, bi mundu dira. Urasan, webgunearen jabearen dependentzia utxa. Edo zer gauza aldatu behar bagenuen, beraien gana jo behar zen, beraiek egin behar zuten. Gaur da eguna, guzti hori guk geuk egiten duguna. Bakoitzak daukagu webgunearen zati baten ardura eta guk egiten ditugu aldaketa horiek. Esango dizuet, unibertsitatean 50 bat lagun ari garela webguneko edizio lanak egiten. Batzuek, ba, arlo akademikoa, beste batzuek arlo korporatiboa, beste batzuek titulazio zehatzetan, eta, bueno, ba, ikusten dezue, horren beste jende ibiltzeak lan horiek egiten ere bai, errestasunak ematen dituela. Bere zailtasunak ere badauzka, kasartzeak eta dareneak, gero jarraipenak ikia zailago izaten da, baina, bueno, bestalde, onura gehiago ikusten diogu zailtasunak baino. Hori alde batetikan. Bestalde batetikan esan behar dizuet, 50 lagun horien artean, gutxi batzuk bai, profil informatikoa daukate, programazio ezagutzak eta dauzkate, baina ni neu bezala beste askok ez dauzkagu. Ez dauzkagu eta aukera daukagu hor gauzak egiteko. Eta gauzak egin ez da testu baten sartu eta koma bat kendu eta puntu eta koma ipini. Horriak sortzen ditugu, horriak bere azkimen eta sortzen ditugu bero zalean ikusten bezen. Eta, bueno, ba, hor egia da formakuntza gehiagirik eukigabe informatikaren arloan eta mundu digital honetan esan beharra daukat beti ere atzetikan genetik norbait behar dezula, ez? Momentu batzuetan aliagatu zera non ezin dezun aurrera egin eta laguntza hori behar izaten dugun. Eta gero, bueno, ba, malgutasun handia gula. Atal berri bat zondu behar dugu, eta berri bat zelatzen da, ez da ezer gertatzen. Honek aukera batzen dugu, eta bai. Bai, guztionetan ibili garenean, guk geu behar izan dugu barnean gogoeta bat nora arteko mugak jarri Ploneri. Ze horren irekia da honek aukera asko ematen dituela. Talen esan dizuet, gure etxean epeinatea zabaldu ezkero, bata gorri, bestea berde, bestea hori, eta bestea belt. Eta bakoitzak nahi lukena egingo zuen. Orduan, guzti hori koordinatu alizateko eta nolabait irudi korporatibo aman komun bat eman alizateko, bueno, ba, guri aldaketa honek suposatu zuen beste gai bat izan zen, danon artean, arau edo irizpide batzuek sortzea. Nolako taulak egingo ditugu, ezingo ditugu, ez dakit nolako argazki
zapatillak edo marrazkiak sartu baizik eta bertan sortu beharko ditugu aukera badagoelako bertan sortzeko. Ezingo dugu jarri zuk nahi dezulako ez dakinik azala urdinean eta besteratena laranjan guztiak kolore korporatiboarekin joan beharko dielako. Hau beste edukiak kudeatzeko sistema bat aukeratu izan badan gure segurunik egin beharko genuken. Ezta baina guri kointziditu zegun ba, momentu honetan, plone aukeratu genuen momentu honetan. Eta gero, ba, eman dizkigun beste, erreztasun batzu egia ez kudeaketaren aldetikan, baizik eta berak programak dakarzkien agria badibidez. Guk edo zein horre sortzen degunean, horri horren titulua automatikoki URL-ean azaltzen da. Beraz, lan hori ja ez da gurea. Horrek posizionamentura daukan, egiten digun ekarpen hori ja automatikoki doan zerbait da. Google-eko kodeak sartu nahi baditugu behin sartu eta gero azpian dagoen guztia ja hartuta geratzen dira. Lehen aipatu dizuedan lan guztia ura URL-ean sortu, Google-eko kodea, banan sartu guzti hori, bueno, bagu plonekin ikusi dugu, bain bat eta bain bat gauza errastu dugu. Orduan, alde horretatik, pozik gaudet horrek izan dira gainera, ba, berriz ere, 2010-ean berritu dugunean, plonerekin jarraitzeko arrazoiak. Onurak eman dezikugulako. Hoi, dana ere, ez da, hola, plone ikaragarrizko marabila, plonek ere badozka bere gauzak, edo guri behintzat gertatu zaigu, ez da, haure kontatu nahi dizue. Bueno, Googlen, plone kargatu genuen Windows plataforma bateko, ez da, gaur nik dizue, bueno, ez ziren oso ondo konpondu, ez ziren oso lagun honakein, eta momentu batzuetan, bueno, guk eukitzen ditugu unibertsitatean momentu puntual batzuk non jende guztia batera sartzen zaigun webgunera. Adibidez, notak. Notak ikasle bakoitzak bere kodearekin webgunearen bitartez jasotzen ditu edo ikus ditzake. Eta notak ikusteko eguna hasten da, ba ez dakienik zein datatan goizeko 9:00. Bueno, ba 9:00 danak batera. Edo elurra egin du. Egongo alda klaserik gaur unibertsitatean webgunea zan, momentu horretan guretzako ikasleekin komunikatzeko geneukan ba, eskaparatea edo kanala. Bueno, ba, danak batera ia klaserik egongo zan edo ez ikustera, eta kasu horietan blokeatu egite zitzaigun webgunea. Hori egite zen, ezin zen inor sartu, eta hola urgentziazko gauza paralelo bat montatu behar izan genuen. Koden gomendioz, ba, esan ziguten Linuxekin asko zonto funtzionatzen zuela, orduan, ba, momentu honetan, egin duguna da, ba, bueno, Linux daukan kinagaten kargatu dugu gure webgunea, eta egia da, arrezkero ez dugula horrelako blokeo eta inolako arazorik aneuki. Baina, bueno, ba, gauza hauek, egual kontutan euki behar dira, ez da? Gero, ez dut kontra esanean sartzerik nahi, hamen jartzen dudan honekin, zelen esan duzuet 50 pertsona gabiltzala edizio lanetan, informatika formakuntzarik gabe. Edizio asko egin daiteke formakuntza undirikan gabe, baina esan dutzuet, beti behar duzu norbait, atzetikak pixka bat gehiago dakiena, ze momentu batzuetan aliaga zaitezke toki batzuetan nun, ezin duzun aurrera egin eta HTML formatuan editatu beharra dago. Bai? Orduan, ba, gu horretarako taldean jende aditua daukagu, gauza konplejuak egiteko, gauza erresiak egiteko, erabilerarekin ikasi egiten dira. Ikasten duzu zeinetik eta den ze funtzio egiteko eta hartu eta toki batetik kopiatu eta peatu beste baten eta bueno, ba, moldatze zara horrelakoetan ere. Baina bai aurreko edizio aurreko formatuek eta baino askoz erreztasun gehiago ematen digute naiz eta edozeinik edozeinik gauza guztiak ez ditu nik neuk ezin ditu gauza guztiak egin. Daukatan lanean Ana Altuna bat, sarri telefonoz ditu behar izaten diotela, Ana orain hau egin beharra daukat eta HTML kodea ba, ber, hau zer dan edo zer aztan, baina, bueno, horondete pizkateken ikasten joaten da, eta listo. Eta gero, ba, ikusten diogun zailtasun bat, lehen geneukan da zuk datu basearekin da, bueno, lehen datu basean kargatzen genuen, eta automatikoki atera egitezen gunean. Bueno, orain, kargatu egin behar ditugu, deskargatu egin behar ditugu, bertan, ez da, eta ba, gogune baten dauzkagun gauzak, zuzenean horra juteko, ba, bueno, erdibideko beste lan batzuk eta behar izaten dituzten. Baina urtako koerkoa dauzkagu eta eurak laguntzen digute horrelako erdibideko lan horiek egiten, bai? Eta gero, ba, faltan zer botatzen diogu horrela kloneri? Diego lezango dia zuez, hori egin lehike, ba, egin beharko deu, egin balaike, egin beharko deu. Bueno, ba, guretzako dira kudeak eta txostenak.
behar bada gure funtzionatzeko edo gure lan egiteko modua izango da, ez da? Baina sarri gertatzen zaigu, ba, ediziorako pertsonei aldaketa ematen dizkiegu, baimenak ematen dizkiegu, eta gero, ba, txosten bat ateratzea nahi badegu, ba, era erratz baten tita automatikoki zeintzuk dauzkagu, zeintzuk egin oraino baina gatzen den, eta, ba, kosta egiten zaigu, eta zailtasunak eukitzen ditugu, ez? Beste bat, ba, webgunetan asko gertatzen dena, eta bat, zer horren beste jende edizioan dari genean. Edo, hautsi egiten zaizkigu lotura batzuk, edo gana balako, eta, kalo, hori, bertara ailegatzen zaren momentura arte, edo norbaitek abisatzen duzunera arte, haizu, hau, hautsi egin dela, ba, etzara konturatzen, ez da, orduan, noizean bainola, gauza automatiko bat, parra gainetik pasatu, bat zintuza esela, eta lotura hauek hautsita dare, konpondu, horrelakon bat emango luken zerbait, ba, interesgarria izango litzake, ez da, gertatzen zaigu baita ere, askotan pribatuan probak egiten ditugula, edo horriak sortzen ditugula momentu determinatu baten, eta gero, pista galtzen diegu, ager, hori ez da plonelen akatsa, hori gure akatsa da, baina hori eukita, ba, gustatuko litzaigu horrelako gauzak argitaratu gabe daudenak, edo menutik sartu ezin diren horri horiek, ba, detektatzeko modu bat egongo balitz edo, eh? Eta, ba, lehen esan dizuedan bezala, datu basetan eta dauden gauzak, era automatikoago batetan sartzeko aukera ere egongo balitz, ba, postuko ginakela, ez? Hau bizkat, bastak izan frantzizko edo nun konto behar dezuen, gure bezero bat, lako gauzak eskatzen nahi da, ba, kontatzeko, eh? Edo eskatzeko, baitzak. Eta, bueno, ba, bukatzeko. A ber, azken honetan ezagutu da gauzatxo hauek kontutan izan da baita ere, eh? Guretzako aurrera pauzu ikaragarria izan da, plonerekin lanean estea. Izan dizu dena gatikan, malgutasuna gatikan. Jende asko lan eiteko aukerarekin gaudelako webgune horretan formakuntza gehiagirik gabe arloan. Guri geuri aukerak ematen dizkigulako sortzeko eta ezabatzeko behar dugun momentuan. Eta gero baita ere, ba, SEO arlo horretan ematen dizkigun aukera guztien gatikan. Automatikoki ja lanaren zati bat egin galatorkigulako. Eta gero aipatu ez dudan beste gai bat, baina guretzat importantea dena baita ere, eta da, hizkuntzen kudeak eta. Un Mondragon Unibertsitatean, bekizun dugu Unibertsitate Euskalduna garala, baina aldi berean elean hitza. Eta elean hitza izanik, eta bezero elean hitzak dauzkagunez, ez ulmak beste, baina, bueno, euskera, zazpelaniaz eta inglesez, da bilen jendearekin aritzen gara normalean, plonek berak bai aukera ematen digu, zure nabigatzailearen arabera, zu zeuk era hortan, edo hizkuntza hortan, gure edukia jasotzeko aukera. Hau da, zu beste agindu bat ematen dizkiozun bitartean. Beraz, ba, pertsona horri, berak hasieran aukeratu duen hizkuntza horri erantzun emateko aukera ere bai badaukagu zuzenean. Edo sartzen bazara, gaztelaniazko nabigatzaile batetik, baina zu gero euskeraz nabigatzen baldin bazaude, gorde egiten du hori, eta berriz behu jukezeranean zure hizkuntzan emango duzu behar dezun informazio hori. Eta hori guretzat ere balio gehigarri bada, unibertsitatean dara magun hizkuntza kudeaketaren arlotik. Bai? Eta, bueno, ba, ez dakit, hola, eskarraskar baten kontatzeko hau izan da gure plone esperientzia, gero, norbaitek zerbait ere,